Beno, Aitor Txiko, Zatika taldeko kirol zuzendaria, bigarren urtez, proiektu honetan murgilduta, eta aurten taldeari beste bultzada demanda, hazita, txerrinduari gehiagokin, egia da junior gutxiago, baina afizionatu gehiago, eta Euskal Emakumezkoen txerrinduaritza hartzen ari den norabideari jarraika, afizionatuen kategoria hau indartzen. Nola hasi dezu urtea? Bueno, nik uste ondo hasi dugula, ez? Gaur adibidez, pena pixate ibilbide hontan eta egoeran, pixate lasterketa motxi juntzaigula, azkar moztu dute eta pena gure txirindura gintzako, ez? Azkenen gu ez gera profesionalak, beste mail bateko talde bagea, apalagoa, gurek beste kirol helburu batzu dituzte, baina pozik eta gogotsu urte honi gogokin eta sendo jarraitzeko. Txerrinduari gazteak dituzue oroar, baina baita ere helduagoak, Olatz Marquez bezala, eta guztien artean, emaitzak pixkanaka eta zuen mailankoak diren lasterketetan lortzea duzu helburu, ez? Hori da, azkenen guretzako Espainiko kopa pixkat esperientzia hartzea da, ez? Ikasten jutea bai gaztek eta bai horren ez gaztek, batzu badauzkegu lehenen urteko sub-23 dienak, ez? Eta horiek pixkat beren tokia aurkitu pelotoian, eta gero bai Euskaldun txapelketan hor bai nahi dugula pixkat gure burua erakutsi eta gure tokia bai aurkitu, nik uste talde politia daukagula hortako. Txerrinduari onak dituzue, juniorretan dagoeneko ikusi dugu garaipena lortu bezala Espainiako kopan, eta afizionatuei dagokien ez, nahiz eta oraindik ere ez dituzten euren kategoriako lasterketak izan, pixkanaka euren buru erakutsiko dute. Bai, esperantzoi daukegu, ez? Azkenen juvenietan talde politia daukegu, murritza, ez? Orain daukegun arautegiakin eta ezin dugu hasi nahi duguna, ez? Baina, hola dago eta hola onartu beharko dugu. Gero bai afizionatu mailan, nik uste Euskadi mailan talde politia daukegula eta gure aukerak edukiko ditugula. Azkenen kartak ondo jokatzea da eta dakiguna erakutsi eta erakustea. Naroa Olano, Zatika taldeko txerrindularia, denboraldi berri honetan, Zatikak nahiko ondo hasten ari duen denboraldia, batez ere junior mailan, baina baita ere afizionatu mailan, taldearen bigarren urtea, pixkanaka proiektu hau garatzen eta geroz eta neska gehiagoei aukera ematen. Aurten, afizionatu mailako lehenengo urtea izango dezula, nola planteatzen dezu denboraldia? Lehenengo ikasketak abertzen muzutean, eta gero entrenatu eta lasterketatan ikasi, ja maila berri bada eta orduan diferentzia dago, baina pixkanaka ikasten jun eta aldan modun aldik eta hobetona ibiltzea karreratan. Aukera berria duzue afizionatu maila hau sortzen ari dela nesken artean, pixkanaka aukera gehiago neskentzat ez zuzenan utzi dira saltoa egiteko, saltoa juniorretik afizionatura nolakoa da? Guandik ez dugu asko korritu, baina notatzea beste ritmo bat da hola, eta horta ohitzen joan beharkoa pixkanaka. Nolako dira zure helburu? Esan deten bezala, disfrutatzea eta alik eta hobena ibiltzea, eta hoxe. Olatz Marquez, Zatika taldeko txerrindularia, ia zartzen zenun txerrindularitzan aritzen, triatloitikan, dagoeneko garaipen bat lortu zenun ia sortitzeko klasikoan, eta aurten talde berdinarekin pausoak ematen jarraitzera, zemuz azten ari zareta denboraldia. Ondo, oraingoz karrera bakarra egin denik, orduan oraindikan probatzen, sentsazioak hartzen eta gogoekin temporada berrirako. Dagoeneko nojan maila handiko tropel batean oso aurren ikusi genizun, erasoak botatzen, nahiz eta berriki hartu dezun tropel bat izan, pixkanaka doritzen aizea tropel honetara maila handikoa dela. Esan dizudan bezala, lehenengo karrera zen eta sentsazioak eta ikusten zer moduz eta pelotoian ere juten ohitzen. Guri kostatzen zaigula triatletikan pelotoian jutea. Talde gaztea duzue juniorretatik eta gazteak diren txerrindulari askorekin, zemuz dago Zatika taldea? Oso ondo ez, jende asko gaude eta gogo handiekin, nojan ikusi zen juniorrak fuerte datozela, garaipenarekin eta gogoekin eta indartsu taldea. Ze helburu planteatu dituzu aurtengo denboraldiako? Etxeko karreretan eta emaitza,
azkenean hobetzen jutea, ez? Eta geroz eta gustora jutea pelotoian, eta bueno, ikusiko da, gero emaitzaldetik egia esan ez detola helbururik konkretuki finkatu. Sorte. Eskerrik asko.